Arratsaldeon. Euskal Herriko trikitilari gazten 26. txapelketa. Ongi etorri dan hori lehengo bailen. Aurten, 26. edizioa ospatzen dugu. Trikitilari txapelketa desberdinek une oso politak itxi dizkigu. Trikitixen txunez, gazteek nola jarraitzen duten gure kultura sustatzen eta bar. 26 edizioetan gauza asko aldatu dira, baina hemen jarraitzen dugu trikitixa gozatuz. Aurten, 6 bikote ditugu, eta hauek izango dira eurek egin beharreko lanak. Bizkaiko trikitixa, Porrusalda, Fandangoa, Idia Zaldibar, Joseba Iparragirre konposatutakoa, eta Arina. Lau epaimaikide izango ditugu, eta hauek dira euren izenak. Imanol Urkizu, Manu Iztueta, Carlos Sánchez, eta Soraya Agirregoikoa. Oharra, mugikorrak isildu mesedez, eta trikitilariak jotzen ari diren bitartean, ez mugitu zuen lekuetatik. Lehenengo bikotea, Eneko Arbea Unanu Azpeitziarra eta Mireia Ibabe Garitano Bergararra. Etxerria, brava!
zapuztu, eneuzkan ilusio denenak, nazbenka sortu goi digute, momenturik alatzenak, orduan txegi bezaldatu, pausatu zoritzapena. Bai, eixe, nietxio, hogeita mar, koma iruro hogeita magoz puntu lortu dituzte.